Bueno, barre libre ditzen dago, ez? Oaingoz bai. Bale, gaur ez gatoz barre egitera, Ni dakat galderatxo bat, bueno, galdera baino zuek badakizue tabu bat dagoela, badakizue denok, ez duzu ezango, tabua delako denok eskutu barruan. Bai, eta tabu hori urte asko darama gure artean, frogatxo bat da, berdin euskal zaharra bazara, berdin euskal berria bazara, pasatu dugu daneok. Badago, badakizu ez den, ez? Kaleetan komentatzen duzu, beti eskutaturik, bai. Ze izango da, Osakidetzako posizioak igual ateratzeko froga hori izango da. Osasun publikoa, asko zailagoa, ekstremoa, beldurgarri, arriskutsua, Ze izango da. Zuzu musika, klaro. Ze izango da? Azterketa! Nola ez, euskaran gaitasun agiria, ez? Bueno, orain C bat deitzen dena, ez? Ja, ega ez da deitzen, baina bereziki zentrako naiz AB entzungaietan. Badakizu zen AB entzungaia, gogoratzen naiz nire institutuan maisu bat, ez? Juanjo dizena. Besarka bat Juanjo. Hemetik ez hartzen zela eta etzuen zen alako goizetan ez entzungaia genukan. Orduan bera, pertsona serioa zen, baina bere aurpegian alako irribarretxo bat hartzen zen egun horretan, Zeratik, penkoak egongo zirelako alantxe, Neten zen, alako Juanjo, apa egunon. A ber, mesedez. Bale, ja, mesedez. A ber, venga, venga, eulea, venga, kendu mesedez, venga, astaragoaz, venga, banandu maiak, entzungaia dukagu, Badaukagu entzungaia. Venga, folikero ba mesedez maia gainean, estutzea lurrera, eta momentu horretan hasten zen ja kaosa. Urduri, alaxe, maian. Bueno, hasiko da, entzun, eta buzgora iotatik papatean agertzen zen ahotz hau. Adi. Abe entzungaia. Entzungaia, bi biderrez entzunko duzu. Gogoratu, zure erantzunak beko taulan idaztea. Orain, Gazte Irratiak Xabier Leteri egindako elkarrizketa entzungo duzu. Orain, minutu bat duzu zure galderak irakurtzeko. Pip, amaitu da denbora. Barkatu, minutu bat, hemen ez dakiz gertatu den, oso askarzoa, bueno, ja, jartzen zara urduri, baina urduriago, aber lehenengo galdera bigarren, ez dizu moten denborarik, eta hasten da audioa. Bueno, eskabatio zen zarete, ongi etorriak gure Gazte Irratira, Julen, teieria naiz, nola ez eta gaur hemen gure estudio nor daukagu, nor izango da gure gonbidatu berezia hementxeago, Xabier Lete txaloa, Xabierrentzako, hementxe dago. Bai, kaixo, bueno, lehenengo eta behin, Xabier, liburu berria duzu, estrenatzeko, liburu berria, zenbat urte egon zara, Xabier, zenbat denbora egon zara, urteak, ez dakit urteak izan badiren, zenbat urte egon zara edo denbora honekin, editatzen, idazten, bueno, zen handara bizu, Xabier. Xabierren erantzuna. Bueno, egia da, liburu berriarekin alako post, sortzi, bi aste, laurte, bai, hortik gutxiera. Oso argi dago erantzuna, Argi baina argi dago, ABC, zein izango da, denok dakigu, ez dugu izango por si akaso, baina badakigu zein den, Balaxe ziren gure abentzungaiak, beti desastre utza, Batzuetan kuadriakoek aldetzen jate, zeratik zure uda hasten da abuztuan. Zeratik izango da. Hor nagoelako abentzungaiekin, amaierar arte, beti izango dira, baina benetan, eskerrak ematen dizkizuegu, lehenengo Juanjo, eskerrak alaxe izatagatik, abentzungaiak egiteagatik, beharrezkoak direlako, eta euskera sustatzeko modu oso ona da, ez ezkenan entzutea, idaztea, ez zeo berik ez, beraz eskerrik asko euskarazko irakasle guztiei, orain bai eskerrik asko. Baina, klaro ez dukazu Jonentzat, ez da? Ez que Juanjo kemon dit. Juanjo partez. Bai, abentzungaia hemen. Ez dakiz, aurpegi txarra jarri dit, baina isentitzet, kainerazoak. Orain bai, eskerrik asko, orain bai. Bueno, erreklamazioa,